Bueno, atzaldeon danori, zauketan ez tozta zuen antzat nire naiz. Eta, bueno, gaur, ia denbora desente eta gero, o denbora luzia pasau eta gero, berriz retomauku ulmakin jogako saioak, online, izango dira, seiretan zuzenean, grabauta gelituko da klasia. Eta, laizter dakun aukeria presentzialiteko. Gaurko saioa nahiko lasaitxua izango da, nik ez dakit, zein dauen pantailan beste aldian, ez dakit, yoga praktikaiten egon zarein, igual batentzat lehenengo aldixa da. Orduan, apurtxo bat izango da toma de kontakto, bale? Orduan, eskatuko notzuen, suabe praktikaiteko, maitasun askokin, zuen gorputza, gorputz fizikoa eta mentala bixak ondo trataiten, matxaka barik. Eta, apurtxo bat arte hori zabalketan, ordutxo honetan, zuekin bakoitza behakin egoteko. Eta, intentzio horrekin bebai, apur bat gure barrua edo entzuteko. Vale. Orduan, ez dugurako materialik, esteria, gura bozua mantatxo bat edo jasartek, de hecho ez gara ziko jasarrita bez, baina igual bukaerarako. Orduan, gaurko saioa, suabe, hasiko gara etzila, bale? Orduan, etzila gora begira, gure esteria, bizkarra guru ondo apoiau. Orduan, apoiau zuen zakrua, bizkarrezurra, zorbaldak, momentuz eskuak gora begira itxi, utzi, jare, apoiau. Eta, belaunak doblauta eukitera inbiteuko notzuen. Apurtxo bat bizkarrantzade izateko zeo zer suabetxua. Orduan, hor zauzeia itxi begixak. Eta hartu arnazketa sakon bat. Sudurretik hartu, gura bozuea gotik bota, beste behin ingeke, apurtxo bat soltaiteko, edozein estres, edozein agobio. Eta zila berrez poliki behintzet zuen atentzio hori zueana ekarten. Momentu honetan zuen gorputz fizikora eta fijau zuen bizkarran tronkuan atzeko parte horren apoiua lurrarekiko. Fijau ze parte dauzen kontaktuan. Eta bilur barik ez itxi, kontaktu hori haundiketan, solta hau edozein tentzio sentio aldo zuena. Hasiko gara gure arnaziakin konektaiten, atentzioa arnazketara eruaten. Eta fango gara gaur apur bat praktikaiten gogorarazten edo bestela lehenengo aldiz baldin bada, ikasten arnazketa jogiko kompletua zein jan. Orduan, jarri zuen bi eskuak tripa gainean eta saiatu arnazia triparutz eruaten. Hau da, hartu sudurretik arnazia zuen tripa hori beteten. Eta bota sudurretik arnazia tripa hori usten. Orduan, hartu eta sentiu ekspansio hori zuen tronkuan beko partian nahi. Eskuak apurtxo bat mobiten dira. Eta botaten ustu prisa barik, fan botaten suabe, dosifikaiten zuen exhalazioa. Beste bat geixau, hartu eta saiatu zuen tripa hori pusten.
Eta arnazia botaten duzuenian ustu. Baten aldaketara eskuak saietzetan jarten, saietzan aldetan, zuen erdiko bihatzak, o atzamarrak, juntau aldia, bale? Orduan, hartu arnazia eta saiatu zuen saietzak aldetara zabalketan. Hau izango zen bigarren fasia arnazketa kostala, botaten ekarri saietzak erdirutz. Berriz hartu saietzak aldetara zabaldu. Eta bota sudurretik saietzak erdirutz ekarri, zentrorutz. Beste behin, hartu saietzak aldetara zabaldu. Eskuak separa bingo dia atzamar horrek, eta botaten etorri erdira. Bale, eta hirugarren fasian eskuak bularrian nahiko, bai, goikaldian, eta hartu arnazia saiatu zuen bularra zabalketan ekspansin hori sentitzen birikak ondo bete airez, eta botaten relaja bularra. Beste bi aldiz, hartu bularra zabaldu, eta botaten relaja, sentitzen bebai igual zuen, omoplato sorbaldak geixau pegaiten diala lurrera. Hirugarren bat, hartu bularra zabaldu, hor bete ondo birikak airez. Eta bota progresibo, poliki-poliki, bai, ez da kuprisarik exhalazio horretan, goxo-goxo ustu arte. Eta hori itxi ezkerreko eskua bihotzian eta ekarri eskumakoa tripara eta juntauku 3 fase honeik, bale? Orduan, hasi arnazia hartzen tripatik, baina guztiz bete barik, saiatu aber gero saietzak aldo zuen aldetara bete, eta gero zuen bularra aldo zuen airez bete, ez beti gorutz. Eta botaten, hasi bularra usten, gero saietzak erdirutz, eta gero tripia ustu. Bai, orduan guru dosifika gure arnazketia 3 fase horreian, hartu tripatik, saietzak zabalketan jarraitu gorutz, bularralde hori bete ondo, eta botaten hasi goitik bera lehenengo bularra relajaiten hasi, gero saietzak erdirutz, eta gero tripia ustu. Eta ingu beste pare bat gure ritmora, bai, bakoitza jarraiketan bere rekorrido dana, igual batena azkarragoa da arnazia, nik markau dutena baino, beste batentzat igual poliki eudoia. Igual zaila itxexaku arnazia tripatik hartzea, edo saietzak mobitea, bai, fijau apurtxo bat zuen sensazioetan, eta gogoratu, bai, ez du garela juzgauko, ez garela matxakauko, bakarri guru informazioa jaso. Azkena ingu. Eta ja, soltaiten dozuenian, exhalazioan bukatu ingo da. Eta orduan ja hortik, gura osuez, soltau zuen eskuak, ekarri belauna bularrerutz. Eta emun bezarkadatxo bat, inkluso masajetxo bat, zuen sakruan, bizkarrian, bizkarre zurrian. Ja, soltau arnazia, hemendik aurrera arnazketan naturala izango da. Ni sudurretik hartukot eta sudurretik botakot, baina ez naiz arduratuko aber tripia saietzak edo bularra beteten duten. Bai? Postura bakoitzian igual leku batera fango da, baina ez da izango gure arduria, bale? Orduan hemendik, momentu baten zuen besuak igo, inkluso hankak bai, eta eskutur eta orkatiak mobiuku. Bai, gure artikulazioak, arnazi hartzen jarraitu, sudurretik hartu, sudurretik bota, aldatu zuen zirkuluan norantzak.
Eta hemendia poliki-poliki mugimendu hori jare, gelditu, eta inkorporaiteko alde bat erutzetzin. Eta inkorporau. Eta kaltzetina balin badakotzu, kentzeko momentua izango da. Bai, jo gaiten dunean oinutzik iten du. Bakigu ez, gure hanketako bihatzak bastante protagonista diala. Eta orduan 4 hanketara gurufan, bale? Orduan, eskuak kokaketan dunean, pentsaueke gure eskuturra geldituko diala esterian aurreko partiari paralelo. Jarriku eskuak sorbaldan zabaleran, bai, eskuturrak sorbaldan azpixan. Eta zabalduko ondo eskutako atzamardanak separau ingu, eta saiatuko naiz zapalketan ondo atzamarran nudillo horreikin, bale? Gure belaunak mokorran zabaleran, mokorran azpixan, eta hanketako bihatzak momentuz aktibo, bai? Pentsau, kentzen xauia presio apurtxo bat belaunairi. Ziko gara bizkarrezurran mobilen, bale? Vertebraz vertebra, azireke mugimendua bizkarran beko partetik eta buruan bukatu, bale? Orduan, arnazi hartzen, ipurtezurrak fango dia tipo atzerutz, lumbarra arkeaiten hasiko naiz, gero saietzak zabaldu, bularra eta okotza letxorutz, eta botaten hasiko naiz borobilketan bizkarrezurran beko parte hori, eta bukatuko tez ekarten okotza bularrerutz. Eta arnazi hartzen, berriz azten naiz bizkarrezurran beko parte horretatik, eta vertebraz vertebra fango nitzen moan mobiten, bukatukot buruan ere aurreko parte dana luzatukot, eta botaten fan vertebraz vertebra borobilketan bizkarrezurra, eta sentiuku atzeko parte hori luzaketan. Ukonduak mobiu barik, luze dakot besuak, eta jarraitu arnazi hartzen, bizkarrezur hori arkeaiten, eta botaten borobilketan. Beste bi ingu bakoitza bere ritmora itxi begixak, eta inbitaiten dotzu eta apur batez, begirada hori barrura eruaten, zuen sensazio horreitan fijaiten, eta konektaiten ez, maitasun edo goxotasun horrekin, zuekiko suabe mobiten, forzau barik. Eta ja postura neutrora fango gara. Bale, hasiko gara gure eskumako hankia, luzaketan. Eta gero ez ekarrikot hanka hori gorutz. Ingun lehenengo mugimendu batzuk belaunakin, tipo zirkuluak. Aurrerutza zigeke, arnazia hartu, hankia atzera, zabaldu alde batera, eta botaten alde horretatik gerturatu. Bale, orduan ingu beste pare bat zirkulo, gure belaun horrekin. Eta aldatukot norantzia. Oin, hartzen dotenian ator aurrerutz, gero zabaldu, eta gero atzera noia. Bale, orduan beste aldera zirkuluak. Egixa esan ez asko importa, sinkronizaitea arnazia eta mugimendua. Mobiu mokorra, ez da, belaunan bitartez, eta arnazia hartzen jarraitu sudurretik. Tokaiten dan moan, urteten dan moan. Hanke atzera iaiten danean, ekarriko zu eskerrerutz, bai, eta eskerreko hankian gainetik moan ez, kruzau eta hanketako bihatzak apoioko zuen lurrian, eskumako hankan. Eta orduan hasiko zarei zuek eskerrerutz jirau, eta begiradia eruaten atzeko oinerutz. Orduan eskumako lateral dana dakot luz eta hartukot pare bat arnazketa. Bai, konekto zuen eskumako aldiakin, exhalazioan igual apurtxo bagixau jiraiten du. Bai, saiatu zuen bularra beti lurretik urrin manteniken. Eta geroia poliki-poliki nator erdirutz. Ekarrikot eskumako belauna mokorran azpira. Momentu baten apoiokot enpeiniak. Ekarrikot ipurtezur hori atzerutz. Bai? Eta ekarrikot eskuak bebai hankan ondora. Bekokisa apoiau. Eta guro deskantzau apurtxo baten eskuak. Embrioian posturan. Bizkarrezurran atzeko parte horretara saiatuko gara eruaten arnazia. Pentsau guro zuela oin saietzak zabaldu, baina atzetik.
Hartu pausa momentu bat beste arnasketa batekin. Eta exhalazioa eta gero, eskuak ekarriko eta aurpegi ondora, inkorporauko gara berriz lau hanketarutz, gogoratuko eskuturra jarrikotela paralelo esterilan aurreko partiari, atzamarrak ondo separaukula, zorbaldak eskuturran azpixan, barkatu, eskuturrak zorbaldan azpixan, eta orduan noia eskerreko hanka horrekin, bale? Orduan eskerreko hankia igo, eta noia berriz atzetik aurrera edo zirkuluak marrazten. Sudurretik hartu, sudurretik bota, eta berrez sensazio, igual klak batzuk entzungo dira, belaunian, mokorrian, beste aldera, orduan zabaldu, atzera, eta buelta hau. Eta arnastu, bai, pentsau arnazia dela, apur bat, dana lubrikaiteko, hidrataiteko gure erramientia bai. Atzian luze dakotenean, brusaukot, eskumako hankian gainetik, bihatzak apoiaukot, eta fango naiz jiraiten eskumarutz, begiradia atzeko hankarutz, bi arnazketa hor, bale? Eta eskerreko lateral danakin konektau, eta saiatu arnazia lateral horretara eruaten. Eta poliki bueltau. Eta oinguan ingotena da, belaunak zabaldu esterian zabalerara. Vale? Eta enpeiniak, tipo lurrian apoiau bihatz potolua juntau, ipurdixa atzerutz, bai, oin eskuak apur bat aurrerutz, baina hainbeste pixu jarri barik eskutan, saiatuko naiz bekokixa apoiaiten lurrian, espaisa eta jaiten, izalik zerbait jartea apoiaiteko, eta bestela bebai gura bozu eskuak jarri geke, almohada moan. Orduan, aldala, besuak luze, tarnazia botaten dozuenean zapaldu eskuak lurrerutz, eta eruan zuen mokorra, aldakak, purtezur horreik atzeruz. Hola, mutexatzu imagino gurozuela zelabait eskuak eta zuen, pelbiza urriu bat abestetik. Eta hola, emutexau luzera, hori, bizkar, danari, inkluso lateralairi. Eta guazen, oinez eskuakin eskerreko aldera. Bekokixa berriz apoiau eta eskumako laterala dakotoin luze, Orduan hartu arnazketa bat eskumako lateral horretarutz. Eskuakin oinez erdira. Eta gero oinez eskumara. Eta orduan eskerreko laterala dakotor luze. Eta orduan arnazketa bat dedikauko xat nire eskerreko lateral horreri. Pentsau gabitzela gorputzeko parte danakin kontaktu hori iten, sentitzen. Eta poliki eskuak aurrera. Inkorporaukot burua, inkorporaukot mokorrak, itxikot nire belauna mokorran zabalerara, oinak jarriko tanketako bihatz horreik belaunan atzetan, eta oinguru distantzia hori onditu, eskuakin emongot paso bat aurrera. Orduan ja geldituko xa zorbalda baino bastante aurrera hau. Eta orduan oin esku horrei ja ez diat despegaiten, esteriatik. Orduan, pentsa gurozuela esku aktibo batzuk, pixua bakarrik ez dut jareko beko partian, bebaita atzamarren azpitan. Orduan fango naiz poliki, nire hanketako bihatzakin zapaldu, belaunak igo, eta lehenengo tigrian posturia belaunak doblauta mantendu, baina pentsau gurozuela zuen mokor horretatik aldaka horretatik oinez fan atzera. Pentsau zuen zorbalda eta gerrixan artean gurozuela distantzia handi hori, baina berian zela lortua dotenik apurtxo banere zorbaldak leuketia. Lepua lasaitu, aurpegi relajau,
arnaztu bizkarrerutz, ipurtezurra gura hauei gora fan, ez? Arkea iten moan ere bizkarrezurra, eta gero hasiko naiz nanka baluzaketan, bestia, arnaziak inau, alderantzizko uberako, ez? Paso horretan gauz, baina, bueno, oin momentuz gorputza sentitzen. Fango gara poliki-poliki gure hankakin oinez eskutarutz. Bai, orduan gure hanka jarriku paralelo mokorran zabaleran, doblauku apurtxo bat belaunak, eta ekarriku eskuak ukondotara. Soltauku burua, sorbaldak, tronko dana. Pentsau postura honen izena dala, bai, kaskadian posturia edo urjauzi xana. Orduan, pentsau zuen tronkoa dala urjauzi bat, mobiula lasai alde batera eta bestera, ez? Pentsau dala lumbarrantzan masajetxo bat, sorbaldantza deskantzo bat, inkluso arnaziakin ez, oxigeno hori dana gure burura datorbe bai. Eta poliki-poliki mugimendu hori gelditu. Ukonduak soltau doblau apurtxo bageixo belaunak. Eta rebotauku suabe belaunetan, eta fango gara vertebra igoten. Bai, azkena gure sorbaldak, lepua, eta burua. Sorbaldari zirkulito batzuk emungo xau. Gorutz, atzerutz, berutz eta aurrerutz. Aurpegi hori buru relajau. Aldatu zirkuloan norantzia, sorbaldana, aurrerutzoin. Zela da, sorbalda, zela gure lepua, zela inguru bidana. Bueno, eta gelituko gara momentu baten sorbaldak atzian eta behian dauzela, bale? Orduan, oin atentzio apurtxo batez, kontzentrazio apur lantzeko bebai, jarraituko, gorputza ez, beroketan. Orduan, ningu, respiración de la palmera, aurretik egon bazarei, ja oso nara. Orduan, zela izango da, arnazia hartzen dunean bi bezua gora, eta taloiak bebai, ez, puntilletara goiaz. Orduan, dako lateral dana, apur bat orekia mantendu biakot, botaten eskuak sorbaldan alturarutz bajau, eta hor dauzenean hasiko naiz bezua gorputzan ondora eta taloia poliki-poliki lurrerutz. Vale, orduan arnazia hartzen, eskua gora eta eskuak igoko nostain moan, ez? Taloia poliki-poliki, aktibauko apurtxo bat, tripia relajauko apurtxo bat sorbaldak, ez? Beti espazio badau sorbalda eta belarrixan artean, eta botaten eskuak lateraletara, berutz eta taloiak berutz. Venga, beste bi. Aurpegi hori lasai, fijau, ez? Aber, tendentzia dakun gure, edo aginak estuketako, edo jarten gara serixo, ez? Kontzentraien. Ez? Saiatu bebai zuen aurpegiko geixen bat, ago mandibula inguru hori, alik eta, relajauen edo eukiten. Vale. Orduan, hemen ja gelditu ingo gara, eta arnazia hartzen du nurringoan bakarrik bezuak doiaz gora, bale? Hankakia behian. Hartukot ezkerreko eskutura, eta ekarrikot ezkerreko hankia atzerutz, lehen kruzau duten mugan, oin taloia eta dana apoiaukot, eta inklinauko naiz eskumara. Bale, orduan, arnazia hartzen nator erdirutz, aldatukot eskuz, hartukot oin ezkerreko eskuaz eskumako eskutura, eta botaten eskumako hankia atzera apoiau taloi eta guzti eta inklinau zuek apurtxo bat zuen tronkua eskerrerutz. Berriz, hartu erdira, hartu ezkerreko eskutura, eta botaten ezkerreko hankia atzera, gorputza eskumarutz eta konektau ezkerreko lateral danakin. Hartu erdira, hartu eskumako eskutura, eta exhalazioan eskumako hanka hori atzera, apoio taloi eta guzti lurrian eta inklinau eskerrerutz. Azkena, bale? Dantza baten moan, hartu erdira, aldatu eskutura,
Botaten ezkerreko hankaplanta dana lurrian, inklinau eskumara, eta azkena hartu erdira. Hartu eskumako eskutura, eta botaten eskumako hanka hori atzerutz eta inklinau ezkerrera. Hartu erdira, soltau eskuturrak, eta botaten eskuak gorputzan ondora. Oso ondo. Fango gara esteri aurrera, eta hasiko gara saludo al solakin. Zuria namaskar, ingu tradizionalak, lehenengo bueltia fango gara poliki-poliki, edo gogoraketan edo ikasten, eta gero bigarrena ingu apurtxo bat maz fluido, eta gero ja beste gauza batzuk. Orduan, hasiko gara hankak paralelo mokorran zabaleran. Orduan, momentu batez esango zuet begixak izteko, eta sentiteko aberse apoio dakun hankaplantana lurrian. Ura gozuez, beti da aukera bat, deszentraia apur bat, hau da pixu atzerutzeruan, aurrerutz, alde batera, bestera, orduan da, como zuen zentro hori galdu, gero bat topaiteko berriz, eta topaiten dunean sentileko, bale, hemen, Orduan, imaginau edo visualizau sustar batzuk hankaplantetatik lurrerutza lotzen dotzuenak. Arnazia hartzen dozuenean, hartzen dozue oksigeno hori sustarretatik, ekarten dozue zuen koronilaraino, zerurutz. Exhalazioan, sorbaldak apurtxo bat atzera eta bera, eta eskuak aktiba uingu, lurrerutza begira moan. Berriz, beste arnazketa bat. Hankak lurrian errotuta, eta inhalazioan zuen koronila hori zerurutz azten moan, exhalazioa relajau sorbaldak eta zabaldu begixak. Eta hemendik hazingo gara. Hartu arnazia bi eskuak gora, lateralak luze, begiratu esku arterutz, botaten doblau belaunak zabaldu eskuak lateraletara eta eruan bihotza aurrerutz, ipurtezurrak zerurutz eta inklinau aurrerutz. Soltau apurtxo bat burua. Doblau belaunak atzamar puntak lurrera jau arte, eta arnazia hartzen eskumako hankia atzera. Apoiokot belauna. Eta fango naiz bi eskuak igoten. Exhalazioan, bota eta esku bisak lurrera, atzeko belauna jaso, aurreko hankia atzera eta plantxa. Orduan eskuak sorbaldaz pixan. Hartuko arnazia eta apoiokot belaunak, eta gurakot ipurtezurrak goixan itxi, eta noia botaten bihotza proiektatzen eskuan artian ukonduak zabaldu barik. Okotza bebai lurrera eta gero pelbiza dator. Eruango tenpeiniak urrin. Hanketako bihatzak urrin. Sorbaldak atzerutz. Eta arnazia hartzen eskuak arrastraukot atzerutz, bularra despegaukot lurretik, kobran, eta botaten ingo naiz bajau beraino. Hanketako bihatzak aktibau. Eta arnazia hartzen eskuan laguntziaz pultza apur bat, lauanka, belauna jaso, eta botaten alderantzizko ube. Hartu arnazia eta eskumako hankia bi eskuan artera. Apoiaukot, imaginau paso oso motza egiten dozuela, ekarri eskuak hankarutz eta eruan atzeko hankia atzera. Eta apoiau eskerreko belauna. Urringo inhalazioan, bi eskua gora. Bota eta eskuak lurrerutz, atzeko belauna ebai, eta atzeko hankia aurrerutz, bularra hanketarutz. Doblauku belaunak, eskuan laguntzia, sartu arnazia eta eskuak lateraletatik datoz goraino, juntau bi eskuak, eta bota eskuak bihotzan parera, eta gorputzan ondora. Eta ez pasau zei esteri aurrean, pasito aurrera. Eta berriz, beste aldia, hartu bi eskua gora. Bota doblau belaunak eta inklinau aurrerutz zutan azana. Inklinazio honen izena. Hartu eta ezkerreko hankia atzerutz, zenbat, aurreko belauna orkatian gainean itxi arte, eta gero apoiau belauna, eta ekarri bi eskua gora. Hartu hemen, zeia arnazia ez dakizela fango dan,
Eta botaten eskuak hankan bi artera. Atzeko belauna jaso. Aurreko hankia ekarri, plantxa hori. Hartuko plantxan, apoiokot belaunak. Ukondu aia zaietzairi begira, ipurte zurrak goixan. Bai, eta noia bihotzakin. Botaten bihotza, okotza, eta gero dator nere pelbiza, eta hankak eruangot urrin. Sorbaldakin ingo zirkulu erdi atzerutz, eta belarriatek urrin dauzela hartuko tarnazia eta bihotza apur bat separauko lurretik. Eta hemendik ingot pultza. Eta exhalazioan fango naiz ez, mokorra atzera eruan hanketako bihatzak aktibau. Alderantzizko ube. Ezkerreko hankia. Hartu eta pasito, aldo zuen aurreren. Eskuak hankan biondotara, apoia batzeko belauna, eskua gora. Eta exhalazioan eskuak aurrerutz, atzeko hankia bebai, tronkua bebai, doblauku belaunak, eskuan laguntziaz hartu guazen goraino, bi eskua juntau, eta botaten eskuak bihotzan, parera, itxi begixak, hartu arnazketa bat, bai, pausa momentu bat, ronda bat inu. Ekarri eskua gorputzan ondora eta guazen bigarren rondara. Venga, hartu bi eskua gora, lusatu ondo lateralak, saiatu sorbaldak aldo zuen neurrixan relajaiten, bota eta doblau belaunak, tronko hori luze aurrerutz, eskuak lurrerutz, hartu eskumako hanka hori atzera, apoiau belaunak eta inkorporau tronkua eskuak zerura, botaten eskuak lurrerutz, plantxa. Hartu plantxan eta gogoratu goiazela belaunak, suabe, ipurte zurra goixa mantendu eta botaten bularra okotza, zuen ukonduak zaietzetarutz, urrinju ondo hanketako bihatzak eta arnazi hartzen bihotza separau lurretik. Botaten lagundu oin eskuakin, jaso mokorra, aktiba banketako bihatzak, alderantzizko ube. Eskuma, hartu pasito eskumakin aurrera, apoio belaunak, esku bisagora. Bota eskuak aurrera, atzeko hankia aurrera, eta plega hau ez, utanasanan, doblau belaunak, hartu eskuak lateraletatik guazen goraino, juntau bi eskuak, eta botaten linea zentraletik bihotzan parera, eta gorputzan ondora. Beste aldia, oin eskerrakin. Hartu bi eskua gora. Bota bezuak lateraletatik, tronku hori aurrera, bizkarra aldo zuen luzien eta inklinau. Atzamar puntak lurrian, hartu eskerreko hankia atzera, apoio belauna, eta inkorporau ez, tronko hori. Bota eskuak lurrera, atzeko belauna jaso, aurreko hankia atzera, plantxa. Bularra lurretik urrin, hartu arnazia, belaunak apoiau, preparau koneiz ipurte zura gora ukonduak zaietzetarutz, eta botaten ez bularra okotza, eta gero dator pelbiza, eta urrinuko tondo hanketako bihatzak, sorbaldakin zirkulu erdi hori, eskuakin arrastraiken moguan atzerutz, hartu eta bularra apur bat separauko lurretik. Botaten fango naiz atzerutz, aktiba banketako bihatzak, eskuakin lagundu, belauna jaso, eta ipurte zurrarai gora eta atzera. Oin eskerra, hartu eskerra aurrera. Apoio belauna, eta ekarri eskua gorutz. Botaten esku horrek aurrerutz, atzeko hankia bebai, eta plegau, utanasan. Hartu eta guazen bi esku horrein laguntziaz lateraletatik goraino. Bota eta eskuak bihotzan parera, itxi begixak, eta pausa bat ingu. Bai, fijau apurtxo bat, sensazioetan, zela sentien dozu ez, energia mugimendu hau dana, ze pentsamentu etortzen dira burura, gogoratu juizioak ez dakola lekurik oin, bai dakula maitasun hori eta gure buruak ondo trataiteko intentzio hori. Orduan poliki eskua gure gorputzan ondora, zabalduko begixak, berriz esteria aurrian, eta jarraitu ingu, bai? Osake, antzerako dinamikia baina sartuko beste gauza batzuk, bale? Orduan hasiko gara berriz
hanka bisak paralelo mokorran zabaleran. Jaso momentu baten hanketako bihatzak eta saiatu bebai hanketako bihatzak be separaien. Batzuntzat igual zaila da, beste batzuntzat, samurraua. Orduan, apoiau bihatz danakor, itxi begisak, eta ikusi zuen gorputza, ez, lurra eta zeruan arteko konexio moan, kanal bat izango zinei moan. Arnazia hartzen duzu ez, lurretik, zuen sustar horreiatik, zeruraino. Eta exhalazioan da berriz ez, erroketan lagunketan duzkoe, apurtxoa lehunketan duen bitartian gure barrua. Zabaldu begisak, hartu arnazia bi eskuak gora, sorbaldak aldo zuen neurrixan rebelarretatik urrin, bota eta zabaldu besuak inklinau aurrerutz utan azana. Orduan eskumako hankiak ingo jaz, hartu eta eskumako hanka hori atzera, eta apoio baino lehena, segurauko naiz, aurreko belauna dakotela orkatian gainean, eta gutxi gora bera, nire mokorra, bai? Osake, dauela aurreko belaunan alturan. Ez dago ez oso behian, ez dago ez oso goixan. Vale? Orduan, apoio hor eskumako belauna, eta orduan, arnazia hartzen dunean, ekarri bi esku horrek gora. Eta oin jirauku lehenengo eskumara, bai? Bota eta jirau eskumara, zabaldu besuak, eskuak sorbaldan altura da. Hartu arnazia eta bi eskuak berri zerdirutz, zerurutz. Eta oin beste aldera jiraukot, ez? Bota eta eskerrerutz. Pur bat zailtxu. Torsinuak bi aldetara, hartu gora. Eta botaten eskuak lurrera plantxa, lehengo mogan. Transizio berdina, bale? Hartukot plantxan, belaunak, eta gero botaten ez bularra okotzak. Eskuak dako beti bularran onduan, sorbaldak beti aldoten urrinen, enpeiniak urrinu, eta hartu saietzak urrinketan moan gerritik, bihotza apurra separa aurrerutz behitu, exhalazioan, alderantzizko ube, eta gurotin paroitxo bat. Bale? Aber, bi hiru arnazketa. Bai, saiatu ez begiraketan oin pantailara, gauz lurrera begira, inkluso gure orkatietarutz begira, eta saiatu zuen eskutako atzamarrak ondo separau, eta sentitzen benetan zauzeia errotuta ez lurrerutz eskutatik, oin gure sustarrak eskutatik urteten dira. Energia hori hartzen dut eskutatik besuan bitartez bihotzeraino. Nire sorbaldak apurtxo batez, jirauneke kanporutza moan, belarkiatik urrinketan, eta gero nire bihotzetik gurotez ondo konektau bizkarrezurran bitartez nire pelbiseraino, eta gero nire pelbisetik nire hankaplantetaraino proiektaukot nire taloiak lurrerutz, naiz eta ez ikutu, gestua da ez lurrerutza apoiaitea gurako emoura. Eskumako hankiaz fango naiz, bai, eta oin lagunduko naiz zinbiarrian pasua zuzenean, hartu arnazia eta eskumako hanka hori ekarriko gora eta atzera. Eta botaten, impulsotxo horrekin hankia bi eskuan artera. Bai, eskuak igual oso aurrian dauz, orduan ekarrikot eskuak hankarutz, hankan aldetara. Fijauko naiz eskumako belauna dauela oin orkatian gainean, bai, mokorra belaunan alturan, eta orduan eskerreko belauna apoiokot. Eta ingot lehenko moan, hartu arnazia bi eskua gora. Eta ingot giro horreik, bai, torsinuak botaten eskerrerutz, eskuak zabalketan, sorbaldan, alturan. Hartu arnazia, berriz tronkua erdirutz, eskuak zerurutz, eta oin giro hori eskumarutz. Eta hurrengo inhalazioan bi eskua gora, eta exhalazioan aurrera belauna jaso, ahatzeko hankia badator, eta tronkua hanketarutz. Doblauku belaunak, eskuak lateraletara hartu arnazia guazen goraino, eta botaten eskuak bihotzan parera, itxi begisak eta arnazketa bat hemen. Eta gero eskua gorputzan ondora eta jarraitu ingu, bai, beste dinamika bat, beste aldiakin. Hartu bi eskua gora. Doblau belaunak, bai, gurot, gura lumbarrak sufrilla, tronkua luze, bota eta inklinau. Eta oin eskerreko hanka hori, hartu eskerra atzera, vale? Eta berri izaber, ontsa eukidu belauna orkatian gainean, berdin hori izango da nire linea, gurotena jarraitu, eta gero orduan belauna
lurrera. Baina engel dituko naiz ezkerreko eskua, bai, sorbalda azpixan, eta arnazia hartzen dutenean, eruangot eskumako beso hori aurrerutz, gorutz, eta zirkuluak ingot, exhalazioan. Orduan, hartu, gora, atzera, pentsau zirkulua, bestala bakarrik eskuakin, bakarrik tronkuak, Imaginau bihotzetik azten dela zirkulo hori. Bale, ingot beste bat kompletua. Eta esku aurrera jaiten danean, ingotena da, atzeko belauna jaso, etorriko naiz eskerrerutz, bale, jirauko nere bihankak aurrera begira, eta geldituko naiz hemen, pentsau gurozuela, hanka bisetatik energia hori ekarri pelbizerutz, ipurtezurra gora, eta hasiko naiz eskuak inez, oinez, atzerutz, nere hankan linea horretarutz. Ukonduak zabaldu barik. Eskuak sorbaldan zabaleran, ukonduak hor barrurutz, bekokisa proiektaiten lurrerutz. Bekokisa baino igual koronilla hobeto esan da. Igual baten bat egiten da koronillaz, igual ez. Bai, pentsa gurozuela proiektau zuen ipurtezur horreik gora, zerura, arnazketa bat hartu, prasarita padotan azana. Eta poliki eskuakin aurrerutza oinez. Oin, doblauko eta aurreko hankia sana, bai, eskuma, taloia jaso, jirau atzeko hankia. Jarrikot eskuak hankan bi aldetan, eta fango naiz ez, oin pixu hankatik entzeko eskuak impresionau eta hankia atzera, plantxa. Hartuko arnazia plantxa, belaunak, bai, exhalazioan gogoratu ber, ukonduak zaietzetarutz eta bularra okotza, ipurdixak goixan mantendu. Eta gero bajau, eta iruan hankakurrin. Bai, kontu ez taloiak ez diala kanporutz jausten, sorbaldak separa hor, atzerutz eta berutz. Eta arnazi hartzen, eskutan pixu asko jarri barik, ekarri eskuak ez, arrastra bapur bat atzerutz eta bularra separa. Exhalazioan guazen, oin bai eskuan laguntziaz, inkorporaiten alderantzizko ubera. Bale, eta orduan oin, eskerreko hankiaz goiaz. Bai, noia aurrera, bestela atzeko muelia jobiot. Orduan, hemendik, zingo impulsotxo hori, inhalazioan eskerreko hanka hori gora eta atzera, eta bota arnazia hankia bi eskuan artera. Bale, eskuak hankan bi aldetara, belauna horkatian gainean, bokorra belaunan alturan, atzeko belauna lurrera. Eta oin eskumako eskua sorbalda azpixan geldituko da, eskerreko eruangek ez aurrerutz, eta hasiko naizen mendik zirkuluak, 3. Hartu gora eta atzera, eta bota bueltau. Hartu, eta bota bueltau. Berze sensazio ez, bakigu gaur goiazela suabe, igual bat ematentzat ez da insuabia, baina bueno. Eta orduan ez, jasoko tatzeko belauna, bai noia oinez nere eskumarutz, eta lehengo mauan ez, prasarita. Orduan, lehen eskubixak infana izatzerutz, oin ingut torzinuak. Jarri eskumako eskua, bai tipo erdixian sorbalda azpixa, moan edo bularran azpixa. Eta orduan ningotena da lehenengo eskerreko eskua eruango gerrira eta kruzaukotez eskumako gerri alderutz. Eta jiraukot eskerreko sorbaldia atzerutz bularra zerurutza begira gurako guen moan. Eta gero poliki sorbaldia lekutik mobiu barik ekarrikot eskua sorbaldian gainean zerurutz. Bai, orduan eskumako eskua zapaldukot lurrerutz bularra lurretik separaiten da jiraiten zerurutz. Hartu hemen arnazia. Eta botaten ekarriko tronkua berutz eta eskumako eskua hauen lekuan jarrikot eskerra. Eta fango naiz ezoin jiraiten eskumako alderutz, eskumako eskua ekarrikot eskerreko gerri alderutz, eta hortik ez eskumako sorbalda hori lurretik urrinketan moan, zerurutz eta gero atzerutz, bularra dakot jirauta eskumarutz, gorutz, esku ekarrikot sorbaldian gainera, arnazketa bat hartukot kompletua,
Eta gero urrengo inhalazioan gora begira, exhalazioan erdira. Berriz noia, ez? Nire aurreko hankara, eskerra izango dela zuentzat. Vale? Eta orduan gero hemendik pasito batekin atzeko hankia aurrera. Eskuak, aietxexakun lekuan jarriku, eta arnazia hartzen pentsau gure zuela tronkoa luzatu, ez? Lurrari paralelo jarri, eta gero hortuan luze dauela botaten bihotza dator. Lurrerutz, burua, relajauku, eskua jarriku ez belaunan atzetik, tal helduku konduak. Pixua gure hankaplantetan dau banatuta. Hemen tendentzia izango zen asko botatea pixua eta loitarutz. Orduan, ekarri bebai apur bat hanketako bihatzetarutz, eta soltau zuen burua lasai-lasai. Eta naiz eta euki osor balda berutz saiatu apurtxo bat belarritatik urrinketan. Eta hartu pare bat arnazketa. Utana sana. Doblauku belaunak, soltauku kondua lagundu eskuakin, bale? Hartu arnazia eta eskuan inertzia horrekin gatoz goraino. Juntau bi eskuak eta exhalazioan eskuak bihotzan parera. Itxi begixak. Eta pausa hori eskainiko gara edo permituko gara, ez? Geldiketia momentu batez. Geldiketia begiraketako nire barrurutz. Zelan nau galdeketako, ez? Nire buruari. Ze sensazio, ze pentsamentu, ze sentimentu dakot. Eta nahiz eta erantzunik ez euki ez, bintzen momentu batez planteaiteko bai, ez galdera horreik. Eta poliki-poliki eskua gorputzan ondora ekarreku begixak zabalduku. Eta azkenengo aldiz fango gara, ardu arnazia bi eskua gora. Doblau belaunak eta exhalazioan inklinago aurrerutz. Vale, eta eskumako hankiak ingo jasoin. Hartu eskumako hankia atzera. Eta oin, ez, berriz, imaginau, 80 gradu aurreko hankan. Hau da, belauna orkatian gainean, nire mokorra belaunan atzean, eta oin atzeko belauna ez du apoieuko, bale? Mantenduku hankia luze, iruan iztarran barrukaldi apurtxo bat barrurutz eta atzerutz pentsau pelbisa gurozuela besarkatu moa iztarran bi barrualdiakin. Eta estabilidade horretatik igoko eskua lehenengo belaunera. Bale, gero hasiko naiz ekarten ere bihotza pelbisan gainera. Bai, atzeko taloia dakot goixan, eta hemendik arnazia hartzen bi eskua gora. Eta relajaukot sorbaldak, relajaukot aurpegisa. Geldituko naiz apur bat aurrerutz begira lasai, eta bi arnazketa hartukot. Bale, poliki-poliki atzeko belauna bajau ingot, bale? Jarko niz, hemen ondo. Vale. Eta lehenin joten moan hartuko hemen arnazia, eta jirauku eskerrerutz. Eta fango naiz, eskumako konduaz, eskerreko belaunan kanpora. Bai? Palanka apur bat iten moan, bularra iztarretik separau, eta juntaukot bi eskuak hemen. Angeli mudra, presionau esku bat bestiari. Vale, torsinuan gauz. Aukera bada hemen geldiketia. Eta ondo balin bazauzei, gura bozue ez, probaugeke arnazia botaten dunean, exhalazioan, atzeko belauna lurretik separatia. Eta jiraitea, ez? Jiraitea eskerrerutz atzerutz. Oso ondo. Vale. Gauzen lekuan gauzela, jirau tronkoa, eskuak hankan bi aldetara. Hartu hemen arnazia, eta exhalazioan atzeko hankia aurrera. Bestian ondora, legau, eta arnazia hartzen doblau belauna guazen goraino. Bi eskua juntau, eta bota eskuak bihotzan parera, eta gorputzan ondora. Tengu beste aldia, bale?
Zueri begira goteko, netorreko naiz. Soltau eskuak, hartu arnazia bi eskua gora. Bota eta inklinau aurrerutz. Utana zan. Bale, oin eskerreko hanka hori, bale? Hartu eskerra atzera. Eta ingot paroi hori nik konprobaiteko ez, nire linea horrek, aurreko hankia 90 gradu, abatzeko hanka hori luze, bai, ez dako belauna hor txintxiliz, bai, ez da, pentsa gurozuela ez, taloia atzerutzeruan bai, baina apurtxo bat iztarran barrukaldeak, juntaitea fangozian moan, pelbisa eusten. Eta hortik, azten nahi zigoten eskuak, tronkua, bai, igoten do tronko hori, ja ere launaketa mobilu bat, ja tronkin da dana, eta arnazia hartzen bi eskua gora. Exhalazioan ez hor balda relaja, hor pegisa relaja, eta bi arnazketa hemen. Eta exhalazioan noia poliki-poliki, bai, atzeko belaun hori lurrerutzeka arte. Aldoten suabien. Hartuko hemen arnazia, eta jirauko naiz eskumarutz. Bai, hola dako nire eskerrako ukondua, eskumako belaunerutzekarri aldotela. Tronkua jirauko lehenengo ez, iztarretik separau, atzeko eskua ekarri. Eta presionau esku bat bestiari, bai, lagunketan dozela be bai zentraien. Hartu arnazketa bat. Eta lehen jaso bat belauna oin be bai, bale? Eta lehen espot jaso oin bez. Ingu simetriko. Duan, exhalazioan, jaso atzeko belauna. Eta gelditu pare bat arnazketa. Osando. Eta ekarriko eskuak aurrerutz. Joangot aurreko hankia atzerutz. Apoioko belaunak, apoioko tenpeineak, ipurdixa atzerutz, inkluso eskuak bebai. Eta beko kisa lurrera. Embrioian posturan hartuko arnazketatxo batzuk. Bai, dia postura honek, lagunketan duzkuna bebai pura gure zentro horrekin konektaiten. Barrurutza etorten. Pausa momentu horrek eskainketan. Arnazia lasaiketan. Eta poliki-poliki, eskuan laguntziaz aurpegi ondora ekarri eskuak, eta lagundu eskuakin inkorporaiten zuen tronkoa. Bueno, hasi garen mogan, pango gara etzinten gora begira, bizkarra apoiaiten, eta hartuko momentu batez gure hankak tetxorutz igoteko, ez? Ongarela oin denbora asko gure hanketan, bai apurtxo bat soltau ingu, bai orkatiak, bai iztarrak, inkluso igual baten batek bai sentilen dago, ez? Eskuturretan, plantxa horreian, alderantzizko ube horreian, orduan, hasieran inun moan, hankak eta esku horrek, ez? Apurtxo bat soltau. Hasieran, intentzioa gehiago zan, ez? Preparaitea edo beroketan fatea, kontzientzia egin fatea eurakin, praktikarako eta oinez, praktikean, parte potoloren ostian apurtxo bat soltaiteko. Bale. Bueno, apoioko tankaplantak lurrian, bale, belaunak mokorran zabaleran, eta guro zorbaldakin ez gesto berdinain eruan atzera eta bera horre gura bola esatea lurrerutz, ez? Okotza egongo da tetxora begira, eta ez bularrera, bale? Eta guazen eskuakin apurtxo bat oinez taloiaruz, taloiakin ipurdirutz. Orduan, arnazi hartzen dunean, pelbisa etorreko da gora. Bai, belaunak afango di apur bat aurrerutz, ez separau. Eta ingotena da, nire omoplatua juntaiterutz fan, zorbalda barrurutz hartu,
eskuak heldu, atzamar danak, eta albozu ez, eskutako atzamarrakin tipo lurrerutza presion, hau? Gogoratu okotza zerurutz doiala, ez bularrerutz, bularra etorriko da okotzerutz. Eta pentsau guro zuela ez, zuen belaunak urrinu zuen bularretik. Pentsau guro zuela hemen tripia bete eta saietzak zabaldu. Postura honetan ez, zubixan. Hartu 2-3 arnazketa. Eta urteteko eskuak aldetara, bai, sorbaldak ondo apoio lurrian, eta pelbisa bajao bera. Vale. Zabaldu oinak esterian zabalerara, vale? Osea, esterian ertzak. Baina belaunak juntau bata bestiak intxoka hoiten dira. Eta zabaldu bezuak gurutze forman. Nik hau zinot, kortinakin, baina. Eta orduan ningu parabrisak esaten dana, bale? Hartu arnazia erdixean, eta botaten jare 2 belaunak alde baterutz faten, jausten lurrerutz. Hartu ekarri 2 belaunak erdira eta itxi topo iten. Hankaplantak apoia hoiten dira ez, eta botaten guazen eskumarutz, eta hankaplantak lurretik separa bingo dira. Bakarrik geldituko da ez, eskuman ertza eta eskerrian barrukua. Hartu erdira, topo, belaunakin, bota eskerrera. Bale, orduan oinfan mobilen zuen arnazian ritmoan, itxibe gixak, lasai, eta ja ez, atentzin hori dakigunean behin zerrin biun, eruan zuen barrura. Bale, orduan fijagura bozue sensazioetan, mugimendu honetan, zuen sakruan, lumbarrian, pentsau dela mugimendu bat superrona, lumbarrantzat. Bai, orduan askotan ez eta igual denbora asko eseuki eta dakula lumbarra hor kargau, eta ongara denbora asko jazarria, edo zutik. Orduan ez, hartugek etxian gauzenean ez, momentu txori 2-3 minutu eta alde baterutz eta besterutz mobiu. Orduan poliki-poliki ja erdirutz etorri, eta bezarkatu ingo gara. Belaunak bularrera, masajit hori emongo gara gure lumbarrian, bizkarrezurrian. Eta sartuko gara gure praktikako azkenengo posturan, ala erlazioko posturia. Orduan, gura bozue kaltzetina jantzi, edo jerseixa jantzi, edo mantiakin tapau, bale? Hartu oin. Guro zuena. Minutuak, izango dira integraziorako, bai? Orduan, saiatu egiten xabazana, bale? Izango diala 3 minutu eixau. Bai, da postura superimportantia praktikia bukaketako. Orduan, etzin eta esterian zabaleria izalik ez, zuen erreferentzia hankak gutxiko bera nunkokatu, eta itxi ez hankak tipo apurrat kanpurutz jausten. Gero, separau apur bat zuen besuak gorputzetik, eta saiatu albozu ez eskuak, palmas de las mano, honek, gora begira izten. Eta sorbaldan pixu dana ez, doia bebai esteriara. Itxibe gixak. Eta ingu olako errepaso bat, bai, gure hanketako bihatzetatik hasi, eta dakula, bai, hanka, bela, mokor dana relajauta, pelbisa, mokorrak, tripia, saietzak, bularra, omoplatuak, eta sorbaldak ez, relajauta, itxi dana, pentsau guro zuela, zuen gorputza eta lurran arteko kontaktu hori ez, maksimoa izatea. Guro zue itxi, ez da wakzin horik.
Relajau besuak, ukondo, eskutur eta eskuak bebai. Eta relajau zuen aurpegisa bai, relajau geixen bat zuen mandibulia, lagunduko eskula lepua bebai relajaien, relajau agua, espainak mingaina. Relajau zuen mofletiak, begisak eta bekokisa. Eta bekokisa relajaiten dunean bebai, ez olako sentien du bebai gure buruan. Olako relajazio bat etorten dela. Eta hortxe egongo gara geldi, bai, minututxo bat. Zabalik. Praktikiak eskaini gure izan dozkun hori jasotera. Bai, praktikia gure barruan mobiu dauen hori, mapurtxo bat, integrau edo asentaiteko. Eta ez momentu batez be, bai, permitileko pausa momentu hori, ez errin barik gauzena. Ez olako reset batenko momentu bat. Mantendu, etzila, gorputza geldi. Relajauta. Eta hartu momentu baten arnasketa sakon bat. Eta hasiko gara horti gure hanketako bihatzak mogiten. Jarraitu eskutako atzamarrak mogiten. Eskutur, orkatil. Eta fanez poliki, geixen guztan isatzuen eran iratzarten. Aukera hon bat izaten da, hanka bisa juntau, eskuak buruan atzetik eruan, eta holako ez luzak eta gustoso baten mutea. Eta momentu baten inkorporau alde baterutz. Eskuma edo eskerra geixen guztan isatzuena. Eta saiatu begisak itxila mantenduta inkorporaiten jasarritako posturara. Eta klase bukaeran bai hartuko momentutxo bat, bai jasarriko garena, ipurte zurretan, izalike hankak kruzauta edo izalike belaunak doblauta taloian gainean be bai, bale, zuek erosuen zauzeina. Izango da bakarrik praktikia izteko, saiatu bizkarrezur aldo zuen luzien izten, sorbaldak aldo zuen relajauen mantenketan. Eta begisak itxila hartu momentutxo batez, berriz galdeketako zuen buruari zela zauzen, praktikia eta gero. Zezen zazinokin. Eta atentzioa eskutara eruan.
Ekarri eskuak bata bestian kontra zuen bihotzan parera, Angeli mudra. Vale, mudra bat konektaien dozkuna gure zentruakin, eta bai konektaien dauena eskertziakin. Duan, okotza bularrerutz ekarri, eskertu zuen buruak, apreziau, balorau, eskaini zaren ez, denporatxo honeatik, zuekin egoteko, zueri dedikaiteko, eta poliki-poliki inklinau aurrerutz, eskerrik asko danori, namaste. Eta hortik inkorporau zuen tronkua, burua, zabaldu begixak. Eta bueno, eskerrik asko, praktiki aiteatik, oien bozue edo berandu egiten bozue. Eta, edo zein galdera, duda, komentaixo baldin badakotzue, edo gura bozue txatian idatzi, edo bestela, email bidez behiz alik ez, infinito.asi@gmail.com. Eskerrik asko, eta, ostegunean erderaz, bestela hurrengo astean, asteartean berriz euskeraz. Ondo ibili, agur.